Gaur egun zientziak eta teknikak garatu dituen hainbat tresna eta hainbat medioren erabilera ezinbestekoa izango zen matematikaren presentzia barik. Edozeinek daukan argazki kamera batean adibidez, hor txartelak gordetzen duen informazioa, ez da argazkia bera da, zenbaki zerrenda bat, eta zelan funtzio batzuei aplikatuta, gero beste gailu batek, ordenadoreak edo berreraikiko digun irudia, ez? Eta horren moduan izan daitezke irudi medikoak egiten dituzten eskanerrak eta resonantziak, izan daiteke espaziontziak gidatzeko behar diren kontrolak eta hainbat gauza denetan sartu da matematika eta ez sartu bakarrik baizik eta ezinbestekoak izango ziren horien garapenak espazen matematikaren laguntza bitarte. Matematika gehi ingenieritza, fisika, biologia eta beste hainbat alor batera hartuta. Matematika praktikan erabiltzeko aspaldiko joera izan badu ere ekuazioetan eta eman dira fisikako edo legeak eta abar, gero ekuazio horiek ebasteko orduan tresna matematikoak ez dute emaitza zehatzik ematen eta behar dira hurbildu egin behar dira. Eta horrek eska dezake milaka milioi kalkulu egitea edo gehiago eta hori ezinezkoa da espada kanpoko laguntza batekin ez. Eta orduan kalkulatzeko makinak bilatzea beti izan da matematikaren helburu bat eta ordenadorea horretarako asmatu zen. Duela 70 bat urte asmatu ziren ordenadoreak izan ziren matematikako kalkulu erraldoiak egin ahal izateko. Eta denborarekin ordenadorearen garapena izan da hain handia eta hain harrigarria non gaur egun posible den kalkulu izugarri handiak egitea denbora oso laburrean. Eta horrek ahalbidetu du gaurko matematikaren erabilera teknologian bestela ezinezkoa izango zena ordenadore bidez ematea. Adibide bat ematearren eguraldiaren iragarpena egiteko behar den matematikaren ekuazioak behar diren soluzioak kalkulatzea ezinezkoa izango zen espazien superkonputazioaren bitartez eta bestela biharko eguraldiaren iragarpena etzi emango genuke eta horrek luke zertarako balio. Eta harin kalkuluak egiteko ahalmena duena ordenadore izan da. Matematika kanpotik ikusten duenarentzat zerbait bakarra bada ere, barruan bizi garen ontzat hor daude arlo desberdinak, algebra, geometria, analizia, eta gero arlo bakoitzean daude probintziak edo esan ditzakegunak eta gu bizi gara holako batean, ez dira uharteak elkarrekin lotuta daude eta ni analiziko azpi arlo bat den Fourieren analizia deitzen den horretan aritu naiz, ikerketan. Arlo hori sortu zen duela 200 urte, funtzioak analizatu egiten ditu oinarrizko beste elementu batzuk hartuta, eta gero hortik berreraiki, eta hori aplikatu da ekuazioetara, ekuazio diferentzialetara eta hainbat arlotara, eta etengabe sortzen ditu galderak, matematikarientzako diren galderak eta praktikarako diren galderak. Ni beti ibili naiz arlo teorikoan, nire lan esparruak ez du zuzenean aplikazio praktikorik, baina matematikaren garapenean garrantzitsuak izan diren problemak sortu ditu eta hor neure ekarpentsua egin izan dut. Matematikaren arlo bakoitzean parte bat praktikoagoa da, beste parte handiago, askoz handiago izaten den bat teorikoagoa da, eta niretzat ezinezkoa izango litzateke pentsatzea bakarrik arlo praktiko hori lantzea eta bestea ustea. Batak bestea eutsi egiten du eta batez ere laguntzen digu ulertzen. Matematika ez da jakitea bakarrik ulertzea da, asko insistitzen dugu alde horretatik, eta bakarrik alde praktikoa ezinezkoa izango zen. Hori batetik, eta bestetik kultura zientifikoa, ez da kultura orokorrean kultura zientifikoa ere bertan sartu behar dugu, eta hor nik uste dut Egiptoko piramideak edo ekaingo pinturak gizateriaren ondare diren moduan era berean direla ondare erlatibitatearen teoria edo taula periodikoa, eta gure aldetik hor sartu behar dugula zenbaki lehenen teorema edo talde finituen sailkapena eta holako gauzak ez dute erabila praktikorik izango, baina gure gizateria pobreago izango zen ondare hori galduko bagenu edo ez bagenu landuko ez. Eta hori
zergaitik landu behar dugun, jakin egin behar dugulako, horretan ere jakin behar dugulako.